Gaur saio berezia izango dugu, saio monografikoa. Animaliak zaintzen eta ezagutzen diharduten ikerlariekin elkartuko gara, eta 4 animalia espezie izango ditugu aztergai. Zetazeoak, sarrioak, saiarrea eta hartzarrea izango dira. Para arriba o para donde vayamos. Kantaurialdeko mendietan gizakiarengandik ez oso urruti bizi da hartzarrea. Herritik ordu erdira baino ez dago espezie honen behaketa egiteko guneetako bat. Suerte handia eduki dugu. Goizeko 7 eta 10 dira eta ia aurkitu dugu lehenengo arrastroa, hartz baten arrastroa. Hemen ikusten da, gaur gauekoa da, oso onjala ordu gitxi pasautako hartza. Ikusi behar da hartza beti distantzia handire. Horretarako behar dira prismatikoak, oso importanteak, eta batez ere, teleskopio, teleskopio terrestreak. Creo que hay 2 osos, chicos, 2 osos. Se ven 2 osos, chicos. Otros 2 osos, por allí, en el canal pequeño. ¿Lo veis? ¿Lo estáis viendo? Bien. Bueno, suberte eduki dugu, eta hartz 2 aurkitu ditugu. Hor dago, anai 2 dira, urte terdikoak gitxi gora bera, anaiak. Orain dela 15 egun, hartz hauek bere amarekin egon ziren, eta ama araldian sartu danez, ama alde batera joaten da, eta kumea beste alde batera. Bermeoko portuan jendea hegaluze barria itsasontzira igotzen hasia da. Gaur itsasoratuko da lehenengo aldiz zetazeoen atzetik. Hemen Euskal Herrien eta batiz bat Bermeo Urdaibaiko inguru hontan suertie daukeu, ze espezie desente ikusi leikeu. Izurde espezie txikiletatik hasi eta munduko espezie handienetako eta aliatzegea, zere arrunta bezalako baliek ikusi leikeu. Eta tartien harrapatza egiten danak. Saiarreak mendikate harritsuetan egiten du abia, eta ura ikusteko nahikoa da bertara hurbiltzea. Zenbait lurraldetan teknologia erabili dute saien joan etorriak kontrolatzeko. Oain markatu dituzte batzuk, zeakin, jarrizkete plaka alarrak egoetan, eta baita ere satelitez zeak emateko kokatzeko nun dauden. Eta Nafarroko hori egin dute, Arabarrak ere dira, eta oso emaitza politak die. Pensatzetzen movimentuk egiten dituzte. Talde lana da berriz sarrioen kontaketa. Aragoiko gobernuko basozainek eta ega basabizitza aholkularitzarentzat lan egiten duten biologoek osatzen dute uxaldi berezi hau. Ihes egin. Hori da animalia basatiek duten erreakzio azkarra gizakiaren aurrean. Izan ere, galtzorian utzi arte izatu eta akabatu ditu gizakiak. Garrantzitsua da eizara begira lortzen den datu hori, gero kopuruak eman ahal izateko, zenbat izatu daitezke, baina Nafarroan esate baterako babestuta dagoen espezie bada, gutxi daudelako, eta datu horrekin ikusten dugu urtetik urtera nola fluktuatzen duen populazioak, goraka egiten duen edo beraka. Zelako ardura eta patu bitxiak gureak. Natura suntsitzeko gaitasuna dugu eta aldi berean haren etorkizunaren giltza gara.